Betiko mugun! Jo borrak hartu da narkade. Bai, baina ez dituten, hemen ezin da doi gehi bariko. Zera egizela? Ezin da doi gehi. Zer pasatzeko? Ba, lozanan, eta erretat aldatzi pentsat, dina? Gizahue! Gizahue? Jo zeba gizahue? Hoxe ez ba, gizahue. Horrek ala pasatzen jagakotan. Baina, bueno. Zaztinak hauzte. Hoi pentsa erden, oporrak hartu itxela. Bai. Ondi nota falta itun. Lasai nahi. Mira, hortan pentsatzen. Bueno, piztu izan telebizue, Bai, horrez. Tamanuen untzio. Hemen egon, ez? Sofana. Sofana. Ondo betu. Iskinetan, zerbetik hortxe zartu. Sofaz pixen betu. Etzion? Hemen etzion eman doiko. Karo, jo zeba! Joseba! Zer, nire ipe ezin aldeu zebizio. Zugabe bai? Mando ipe, sortie? Bai. Mariai. Mira, piztu. Gabon guztioi, hemen dago, Zitorio Zaione, zuek arazoak edota kezkak argitu eta asmatzeko. Lehenengo deiarekin joango gara. Lehenengo deia. Honekin probatuko du. Lehenengo deia. Lehenengo deia. Asko ikisiarren etzea guz batea irizten, azper egin zaude azterketa guztiak ez gainditzeaz. Uste duzu ikastea benetan ez dela beharrezkoa? Ba hemen daukazu zure arazoen konponbidea. DDH-lauko azterketa guztiak eskaintzen dizkizut. Ezin duzu fizika buruan zartu, gizarterekin joteraino zaude, hala bada, hau da zure lekua. Hemen ikasle guztietako azterketa ditugu salgai. Irakasleak konturatu ere ez dira egingo eta 10 batekin itzuliko zara etxera. Ez duzula sinisten? Ikus dezagun kasu bat. Beraz, azterketaren bat behar baduzu, deitu beheko zenbakira. Baina itxon, hau ez da guztia. Orain, gazteko azterketa bat erosten baduzu, etikako bat izango duzu opari. Baina ez galdu aukera, azkenengo alea bakarrik ditut. Laiza, hori. Hori, laiza. Jane, hor da aldatzen, Ba, ez dinat uste inigo izenguna. Ni? Bai. Joseba, horrek azaltze ban, Bo, Alonso asko gaudu. Azalde ditun ba, zenbaki batzuk tarotin. Akordatzea naiz. Iba, usteinat batekin akordatzen hor dela. Bai, Gabon. Zer arazo duzu? Bai, eta zu, zer arazo duzu? Gabon, hau ez naiza. Hola, ondara modu gero. Bai, Gabon, zer behar duzue? Ui. Orbegozo. 2 lauko ikusten ditut. 2 ez, 4. Eta segituan, 5. Ez dakit Inigo edo Ane nor izango den, baina zuek laster jakingo duzuen. Hola. Baina, zea ez uste? Hemen, atxo bat, pentsa zeikela gauzek asmatzen txikela. Mucho nadie. Zea, azmo hori. Hoxoa? Banik, bazauken ama galdera bat, bazpare hotzen ingo xot. Aber zer nota ateratzen dituzu. Ikusten dugunez, musikan oso nota ona aterako duzu.
Jarraian, gorputz hezkuntzan ere trebea zarela ematen du, beraz gaindituta. Tutoretzan, beharrezkoa den bezala gaindituta. Baina, ui, ez duzu jokabide ona izango. Kopiatu egin behar duzu, Hori nik ebakit. Kontu da, harrapako nabe no ez? Pasaien telefono, hoi nizaukenat, galdera bat. Jaikineko nuke, aste hontan juergan neskataen gotetan. Nesketan ez dakit. Baina zer esaten duen bigarren kartak. Ematen duenez, kopen errege izango zara. Bai, nien arabitea naiz. Bai, ara, nik galdera sakoma dauket. Dauket arazo bat. Pasatze datena da, klaro, nik gauetan nire lagunekin erten ilet, juergata da, eta danak parejekin daude. Da, klaro, danak parejekin daude eta nien bakarrik geratzen naiz. Ta ez da jakiten zein, da, ni autoestimik baja itezat. Klaro, danak parejekin ikusitxe da ni bakarrik, ez da jakiten zea, da orduan, jakineko nuke parejek leiste biokoten, o ze iruditzatzu. Bueno, jarraitu egingo dut. Esaten ari nintzen bezala. Hemendik printze bat duzu eta jarraian beste bat. Gero printzesa bat, ematen duenez zu izango zarela, eta beste printze bat. Baina ondoren erregean. Ematen duenez printze urdin asko agertuko zaizkizu. Bola magikoak esaten du hurrengo astean izango dela. Atrasku tabernan. Nola mutile? Nei neska gustatzea etxiteta. Baina, mutil bat agertuko zaizu. Zuk ikusiko duzu zer egingo duzun. Jo zairetzako. Ratxoa, asmatzai baldimazea esplikau nahi. Zeba zauden zu hor, gezurre esaten dani hemen parun. Ez dakita probauko zuen, baina sufrituko duzu desente. Kaixo guztioi, gaur gurekin Maite daukagu eta Janire bere irakaslea. Maite Janireren ikaslea da. Kursua aprobatu du, baina ez du kalbi jokatu. Zarda dira, Maite. Artzaldeo. Kaixo, Ane? Enezane. Kaixo, Jane? Duzu papela. Kaixo, Maite, barkatu. Azaite, zer daukazu gaur kontatxo? Jakingo zuen bezala kurtzu hau zaiezan gainditzeko, eta txuletak inberrizen ditut, aldamenekun kopiau, eta erabaide tonena beste barru batekin ertetzeko irakasle izati izan dela. Bai, Janira ezara. Bai. Florabako irakaslea ezara. Bai. Eta Ebatxai laugarren mailako tutora ezara. Bai, hori da. Zaur hau zuretza da. Gonbidatuta zaude gauza bat esan nahiko nizuke zaiora etortzera. Gutun hau zoik zuretzat da, parteka ezina. Onartzen duzu? Gura gonbidatuak onartu du. Kaixo. Kaixo, Janine. Ui, ze guapo zauden traje gorri horrekin, ez? Eskerrik asko. Janine, zein espero duzu bestaldi neotie? Nire ustez, Mikel izangoa. Ze lenguazten azarra ginen. Da, Maite o Maialeno olako bat ezin du izan. Zoi ikasle hona dieta ezin du izan olako batek. Seguru? Bai, seguru. Da, beste bat izango bazan? Seguru Mikel dara. Ikusingo dugu zein den, bestaldi dagoa. A berra. Maite, zein ez zuzuk hemen? Zuk ustezu irakasleiko nina zela, ez? Bai. Gauza eta pitzan ator. Bitu, dano sartzen da klasea eguno da maja-maja, ez? Bai. Hori gero, zuk azterketa zuzentzak konpletatzeko. Haze maja izan hau? Gaindik igusot. Eta batzuten, baina zitea gauz kontatzen, aldameneko kopiatze show, txuletak egin izan ditu. Berrotamar urti nahi naiz klasik ematen, eta oinarte inok ez du kopiau. Da oin ezaten aizea zu, geixena kopia itebela. Ezin izan, da gaina zu, kisto nota honak atatzen jozura. Nik egin izan dizut nola eta juten nota honosek. Oin ikusiko zu, ondik nota jartzek edaten. Osea, oin ikusiko zu. Graduadu gabe gerauko zea. Zien? Atxudazuna.
Pena bat izan da, baina Janirek ez du onartu Maiteren barkamena eta hauxe izen da dena Arratsaldeon. Orain arte, 100ko gertakari paranormalak eduki ditugu. Neure begisekin ikusi ditut, eta esperientzixe ez da beti ona izeten. Baina gaur erakutsiko dizuedanak, benetan beste mundu bat existitzen dela frogatzen du. Orain ikusiko duguna ez da egokia pertsona sentiberak direnentzako. Hau, DBH laugarren mailan gertatzen da. Beno, sinua beti zerotik pasatzen da. Eta kosinua inoiz ere ez. Ulertu duzue? Behin ontan jende euskara, Venga. Amor txiki. ¡Qué estrés! ¿Ir al gimnasio para qué? Ikenduko alegori hordiei, zinalek beste ze jarri. Ese saltza uste gustatzen, hor? Gabon, Euskal Herria. Gaur oso proba garrantzitsua daukagu. Baina lasai egon. Anitz ondo pasatuko dugu. Gaur, aurtengo azkeneko proba dugu. Final handia. Gaur ikusiko da, DBH laugarren mailan nor izango den garaia. Proba hontan datza. Gaur ikusiko dugu nor den gai klasea atentzioz jarraitzeko. Zorionak mutiko, holako gutxi aurkitu ditxiat Euskal Herrian. Tori. Hori proba zaie ez? Bueno, holako zaire ezunan. Joder, nahi jarri ezkio nauke errexengo niki. Apa, aizo! Hau zaie izango, Lasai, errekaia zen moien latinez etxe bai hau. Aurre bain ezka? Baina doztu bat aitziden, bat ezken konditzie eta atzakin epai. Ingoinok zeo zer. Hai ezan aldin. Hai aldin ba! Baina zetein alden! Okay, we are going to start working, yeah? Zer din horrek, eko alden. Balata gero jaten ari da lan baten? Aizan, horrek hakin inglesez. Pregunta galtzen zer. Egon nahi, txiku zikon. Zer? Zotara gaz! Nahi lehok esan zinan. Ingleseko akademire erresa da hori. Jun, txiklegan da dana, bukau. Rekoritxin berrenga. Zazapan! Bai, por ejemplo, txakurra esateko, txakurren. Txakurren! Hori inglesa alden! Sorry? Zorixe bat ezkenean. Zorixe! Zazaten! Maikamen! Can I help you? Kana esan aldi! Ezaten Aldatzeko tintia. Tintia gozio! Shut up, please. Xarrak pix? Aitza alden, xarrak pixeina jartzegatxi. Xarrak pix? Que falta de respeto! Any problem? Problema bai, guhun, guazenai, motzagabin! Bueno, favorece! They are the silliest person I've ever known. Yes, you are right. Azalón, gaztie! Gaztito regala! Zer moduz, espaldikoz! Gantalo, gala, nia. Balda uste loitio, toki txinemat. Hori, eskerri asko, gaztie, asko eskertzia bentan, Etzea, nahi no bene, garraben da. Harry, what you?
noticias. ¿Noticias? ¡Qué panda de aburridos! Bueno, caña, estoy diciendo la que esto antes que china tota. Ematen gerrie. La leche itzen da itzen. Batzu ondo gero, Buru eduket, zera, tamborra baina ondo iso, arrizak hauen nahi bezo, ebixe ematik. Egunon ikusen zuleok, gaur ekainaren 17 dugu, asteartea. Egunari hasiera emateko azken orduko berriaz informatuko zaituztegu. Lehen bizi iritsi zaigun berria, Floreaga ikastetxeko 4. mailako matematikako liburua suizidatu egin dela izan da. Antza denez, problema gehiegi zituen. Gurekin zuzenean Nerea. Kaixo guztioi, dirudienez, irakaslea ere ez da gai izan problema hauei erantzuna emateko. Beraz, alferrikakoa izan da soluzioa bilatzen jarraitzea. Dena desagertu gai dira. Horrelako berriek benetan harrituta uzten naute. Baita ni ere. Hortik gertu, agenda 21ekin lotutako albiste bat iritsi zaigu. Dirudienez, Floreaga ikastetxean, agenda 21ek hazkunde esponentziala izan du. Orain, Nerearekin kontaktatuko dugu. Eskerrik asko, Nerea! Ikusten duzuen bezala, agenda 21 bultzatzeko lana ikaragarria izan da aurten Floreagan, eta ondorio batzuetara iritsi dira. Hemen, zuzenean irakaslearekin. Bai, oso miresgarri izen da ikastetxe hontan agenda otatu arlun ikaslea irakasle egin duen lana, baina lan hori alde batea utzike oso zaila da klasie ondo ematia. Nola ulertuko jo ez bai hau izea itzen. Bertatik iritsi zaigu 3. berria. Dirudienez, ikasle zital batzuen erruz, irakasle batek abdikatu egin du. Esan digutenez, ikasleek bullying latza egiten zioten irakasleari, eta irakaslea nazkatu eginda. Ikus dezagun. Bueno. Zer dugu? Ipatzu, mesedez. A ber, ez esango, nik abdikatzen, ikaslik oso portara txarroki be, behaxe baki be. Honek paleolito garaxe mateu, nahikuda. Orain, Azkoitiko kaleetan zehar aurkitzen gara. Zuzenean izango dugu ane gurekin, herritarrei egin zaien galetegiari buruz berri emateko. Ez da, maite Nerea da. Mugitzen da neska, baina azkarleku batetik bestera. Kaka zorra, isildo nora, guztientzuten no. Bine, barkatu. Jarrai ezagun. Ea Nereak zer nolako erantzunak lortu dituen galdetegian. Hemen naiz Azkoitar batekin. Azkoitiko ikasleen 80% zientzia arloti prestatzen da. Atmosfera zaintzeko hainbat neurri planteatzen dituzte gaz noblekin. Ezango azten niuke zer diren gaz nobleak? Gaz nobleak? Gaz nobleak, herri botatzekuen puzkerrak, ez? Gaina, zek galdera klase dago? Alda ezagun mintzagaia. Azkoitiko gaian zentratuko gara. Ezango azten niuke zer egoera dagoen bertan? Lehenik eta behin, idea garrantzitsu bat aipatu nahi dut. Ikasleen artean mugimendua sortu nahi dut. Eta... Mostu. Azkoitiarrak ez daude oso gustora ematen duenez. Euskal Herriko Olimpiadak ere laster izango dira, eta urte honetan zenbait kirol berri onartu dira. Horietako bat azkoitiar neska batzuk jarri dute martxan. Esfortzu fisiko handia eta kontzentrazio erabatekoa eskatzen duen kirol bat da. Neska hauekin kontaktatuko dugu. Talde hau gogor entrenatu da egunero. Hemen ikus dezakezue beraien entrenamendua. Zorte hon Olimpiar Jokoetan. Besterik gabe, albiste hauek irekita utzita, biak jarraituko dugu. Egunon apasa! Aio! Beste zoze jarri za favorez. Bietxan egatzen aiziteia, Hau lagaizak, hau beti eixe izatik beta. Horba. Kaixo, hemen gaituzue, egunero bezala, eguraldia iragartzeko prest.
Ikusten bezala, hemen Gipuzkoan fronte gor bat sartuko zagu kostatik, eta egun potentia eukiko dugu, eurizaparrak inda, batetik eukiko dugu etika, gizarte, natur eta plastika. Ikusten bezala, ostegun goizin eukiko dugu, asteazkeneko fronte horia askotik gain. Potenti izangoa, ezia atergisa hartuta hon. Gizarte, gazte, euskera eta plastika, ordun playa ingo beha. Ostirel zapatu da jasen, beti pasatzen bezala, egualdi ona. Gu, bitertin, playra jungo geha, euskisa hartzea. Ondo pasau, da sortaz tezkartatan. Ondo izan, Haurek kendu izan motel. Ideia negaun hau behar, holantzero emando bat eskaixo. Aupa, family! Aupa, Carlos! Aupa, Martín, fenomeno! Beti, familia guztia, juntaute zaudetelako, ilusioz beteta, gubiok ikusteko. Hori da, Martín, garrote! Ongi etorri saio berri honta. Gaurko platera oso merkea eta ederra. Gaurko platerak Euskal Herria kobratuko dizue. Gaur, gauza zentzillo batein hasiko geha, hor gaztetxo asko ongo zeate eta eskola jun aurretik prepatzeko moukua. Hori da, baina oindik ez dugu esango ze plater dan. Ze bestela, Floreagan esango luketen bezala, haut harrapatu haut. Sarandonga. Nos vamos a comer. Sarandonga. Arroz con bacalao. Sarandonga. Nos vamos a comer. Sarandonga. Arroz con bacalao. Martín! Aupa Floria, eta aupa askoti. Horiak eta. Gotita. Gaurko menua. Apunta. Txuletak. Bueno, Martín, zein ditu gaurko zagaiak? Gaurko zagaia, boligrafua, edo zein kartutxeratan, bilau leizkeustena. Eta... paper zati bat. Hemen, letra txiki-txikiz, examineko teoria dana idatzi behar deuzte. Hala, gero, irakasleak ikusi gabe, dena ondo-ondo eta txukun-txukun kopiatzeko. Horia, eta azkeneko detaila, Carlos. perejila. Eta guk amaitzeko beti bezala. Beti onenakin bukatzen dugu. Aupa, forrak, eta hor Florea. Itzegiteko arazoa duzu? Berriketil! Ez dakizu nola erlazionatu? Berriketil! Hemen duzu konponbidea. Berriketil! Horrelako bat hartuz gero. Berriketil! Efektua beralako da. Berriketil! Berriketil hartu eta zere silduko. Login berra duzu, ez hartu berriketil. Ingurukoa balarko minez jarriko dituzu. Mezetara bazoaz, ez hartu berriketil. Joseba! Berriketil! Zuk ez daukazu hartu beharrik. Ze, hasi aldea berrize. Jo, Joseba, oporra eta jaglotan, ez? Ikasik azpertu itxaiz. Joder, hola batezkantan, zeixo betxa. Bai, behar panottera indi banikin. Aio. Aio. Bueno, eta, onze, berdau? Teleixo bezko da. Venga, nahati hemen dago. Da, Maria, hemen dezu.
Mandoen